Bueno. Da gero eta malau urtea zintzan. Nun zan izan? Amentxe, etxien. Etxien, ja, etxera erretirote guen zegero, basuetan da bibil izan, baina beti temporada bat eman basuen biherrien, da ganoara gari geratzen zan, txaetorte zan, da hemen biherra beti egon zan, da hemen egiten zan. Da, azkenien zeilu beti nero, etxien eguen. Da, egun baten aitek ezatzen hori ulio itxe pizkat konpondu behiko ez ba. Da, joari barroeroana, da, emotzan dirue, aitek eta tabako eta karte hotzen, aitek karte hotzan tabakue eta aitek zaintze ban, bueno, ume bat moduen. Urte ban kalera, uli bat bizarrak endut, hain musikuela eta etorri zan goxaldien. Da, bizan gozien deitzu bentzen goizen iti, ban lota junitzen deitzen osaba, bezkaltzen da, enoie, gero jaiko naz, zaztan, bueno. Esan agertute gabien behunitzen. Osaba, jai zaitzez, baina guztien jan barizela neon osaba, eta bai jaiko naz, ontxe baina jan zuet. Tangen duen, da iketa ama behun ziren obera, eta gui askon duten engozan, da akortan azorduen landak abonu gotetan da ebilitzen gizona eta mi hortxe engozan beko zuen onduen, da etorri zan, goitik. Da, horre, zen txapien onduen nioen olako karronean modukoa eta nahi piteko zuen zapatillak eta oinetakoek da egur eta tezinan da, goiko mainan zapatillak eta funzan zapatillak hartzen. Bat hartute jantziban hankan, bestie sartzera jartzera zoila, jauzin zan. Eldu gontzek izonak eta bizok eta zer pasetatzu eta zelan gizia berbekin, hasi zan hau zuri beti bera, kamo. Bizita gogorra tokatu jako. Bai.